Ya sé que fue cosa de dos, que en las rosas hay espinas. Pero este balcón, que fue de los dos, se me cayó encima. Naiz pixka bat zaletasun hori lantzen, jorratzen, nire kabuz. Eta hasieran hasi nintzen besteen kantak eta bestiak abesten eta hori. Eta gaur egun nire abesti propioak sortzen ditut. Hasieran ja denbora urte batzuk neramatzan ja zera, zatitxuak egiten, melodixak eta melodisa propiak edo esaldi batzuk aber zer moduz, eta nintzen pixkat hurbilketa bat egiten. Eta pandemia garain aprobetxatu nuen, hori, jakiteko ea gai nintzen abesti oso bat, goiti berak eginda, ea egiteko kapazan nintzen. Eta asmatu nuen, ze kontrolatu nintzen gai nintzala, eta hortik hasi izan dana. Gitarra jotzen dozunean, askotan musikariok edo musika gehiago dakagu. Askotan dakagu instrumentua eskoen artean, eta beti gauz zerbait egiten, zerbait jotzen, eta orduan melodisa asko dituzu. Nik grabatzen ditu gainera melodisak, ze momentu inspiradore horiek aprobetxatu behar dituzu. Grabatzen ditute akorde horiek, eta gero ateratzen zerbait ateratzen baldin bada ondo, bestela ez, hor geratzen da. Baina melodisa gehiago ditu. Gero egia da, zailena da, o nire kasuan, zailena dela letra ipintzea. Baina izugarri gustatzen zait letra ipintzea. Gustatzen zait hitzekin jolastea pilo bat. Konposaketa batzuk baditute pianoz eginda, eta orain dela gutxi jun nintzen, neure buru aurkeztu nuen lehiaketa batean, musika kilometro lehiaketan. Bidalitako abestia, irabazi zuena, izan zen abesti bat pianoz eginda. Eta pianoa bai zure kabuz? Nire kabuz. Nik ez dakat ideiarik pianoa jotzeko, baina ez dakit intuizioz edo, noia atzamarrak ipintzen hor, eta... Ha pasado varias noches devorada por la duda. Izan zen esperientzia izugarria. Oholtza batean jartzen nintzen lehenengo aldia izan zen, eta esperientzia itzela. Gainera bizi nintzen nire emaztearekin, nire semeekin, nire arrebarekin eta bikote lagun batekin. Eta egixe da gero egin nuen batez ere jakiteko zer pentsatzen edo, zer iritzen zitzaien, jakiteko zer iritzen zitzaien jendea, kanpoko jendeari, zer iritzen zitzaien nire kantak, nire abestiak, zer nire inguruak esaten dit super abestionak direla, eta super politzak eta jarritzeko, eta nik nahi nuen jakin, babesleku horretatik edo, ea jendeari gustatzen zaion edo zaizkion nire abestiak edo. Konfiantza gehiago ematen dizu eta zerbait gehiago egiteko gogua ere. Ni nire lana dakat, mankomunitatean lan egiten dut. Eta hori da nire lana, azkenean, no? Nire modu bizimodua. Baina hau da nire saletasuna eta zergaitik ez jorratu pixkat gehiago, zergaitik ez probatu gauza gehiago. Azkenean, esperientziak dira, hasieran agian pixkat mugatua sentitzen nintzen, gitarra klasikoarekin. Eta ja, gitarra honekin, akustikoarekin, espazio hori zabaldu inda. Eta gero ere animatu naz, eta gitarra elektrika ere erosi dut, eta ja pop rock a tope. Bai, baterisa sartzen dut interneten, programa baten bidez, baterisa sartzen dut, eta hori, eta ja, gustatuko leitzadake mordoa, euskarazko abestiak sortzea. Saiatu naz, baina egixe da nahiko komplikatua dela. Osea, menperatu behar dozu hizkuntza goitik bera, nik, modu ez dakit traketz batez, baina moldatzen naz, gutxi gora bera solasaldi bat eukitzeko moldatzen naz, baina abestiak egitea eta hitzekin jolastea besta gauza bat da. Eta gainera dauz lizentzia poetika horiek, superpolitzak direnak, baina, jakin behar duzu zertan ari zaren, agian saiatzen zara zerbait delikatua egin eta nahiko gordina geratzen zaizu, edo orduan saiatu naz, baina momentuz ez naz oso ondo zen, ez naz oso ziur sentitzen. Helduko da. Ojalá.